berri txarrak. Bai. Uztet, zaila eskribatzen, baina esango nuke ez dagoela beste talderik nire inbeste sentiarazi denik eta naiz barruko sentsazio eta emozioiek hain ongi iristarazten dizkidanik. Zau. Egin zango ditzateke Answer What You From Afaren Gangs diska. Ze uste dut niri musikari bezala ateak asko irek izizkidala, ordura arte musika instrumentala entzuten hasian nintzalako, baina hau entzundakoan izan zen, jo, egin daiteke musika instrumentala beste modu batera, asko zazere dinamikoagoa, dantzagarriagoa, eta eragin handia izan zuen nigan, taldean, eta bai. Ba, uste nuen asko kostako zitzaidala, galdera hau, eta bat batean etorri zitzaidan, eta da, Zukeroren Baila Morena. Izan behar du italianozko bertsioa. Bai. ez nahi sekula figatu egituran, ez ezer, baina izugarri posten hauen kanta bat. Eta jartzen duten bakoitzean, martxa azten da. Ba, letrekin badukat, sentsazio gazigozo bat, ze kosta egiten zaizkit, entzuterakoan ere bai, baina gero konposatzerako garaian izugarri eskatzen dut nire buruari. Talde horretatik asko laguntzen dit eta referentetzat daukat itxera etorrita Gartxot, beraz Gartxotek egiten duen edozein kanta esango luke. Eta bat, azpimarratzekotan, jau den Malda diskako gau ez pentsatzen direna. Bi aipatuko nituzke, bat, etxekoa Ander Mujika, Napoka testura eta narikoa. Iruditzen zaidalako izugarrizko gustoa daukala gitarra jotzeko. Eta elegantzia. Elegantzia eta gainera transmititzen du oso gutxirekin zenbateraino eta noraino iritsi daiteke. Eta beste bat, esan genukean So What You From Afareko Rory Friars. Gitarra jotzeko modua, pedalak erabiltzeko modua, uste dut indarra handia izan zuen. Eragin handia, nire gantz. Ba, gaur egun, entzun eta deskubritu streaming bidez. Spotify edo Bandcamp bidez, eta erosten ere jarraitzen dugu kontzertutan diskak edo viniloak. Oso diska zale izan naiz, baina garai baten geratu nintzen reproduktorerik gabe, eta azkenean, bueno, viniloak pasa ginen. Ba, esperientzi bezala, nik bizitakoa Iparragirren, Gernikako Iparragirren urgatzeko lagunekin. Baina beti amestu izan dut, EHZ-etan lekorren egiten zenen, bat zegoen estena toki bat, justo Gaztelu azpian geratzen zena, txiki-txikia. Eta hori, arratsaldeko zazpiak inguruan argi berezi bat geratzen zen, eta burutik ezin nuen kendu, nire ametsatzen han jotzea. Leku magiko baten. Argi eta garbi, Lizarrietako gainera, Usoa Pop Festivala. Ba, hemen ere bi aipatuko bat, dudarik gabe Bon Iverren Euskaldunako kontzertua. Eta gezurra dirudien niri antzeko sentsazio eragin zidana eta etxera etorrita, eta handik demora gutxi izan zen Joseba Irazoki eta lagunak hemen etxean bertan, lugaritzen. Hala, batekin zein besteakin atera ginen kontzertutik malkotan eta ezakit, izan zen esperientzia vital bat. Bai, hemen ere bi aldi berean. Negu Gorriaken Salamagur eta Offspringen Conspiracy of One. Eta gaina pentsarazi dit, ze oso ondo deskribatzen du ustez Madeleinen eta nire konposatzeko moduaren. Badago, zerbait euskalduna, baina punk amerikarra ere bai. Ba, ekainean konfinamendu garaian kontzertu bat ikustea joan izan Usurbila eta han bi lagunen eta benetan gomendatu dituen bi talderen diskak. Bata Espalaken aurreko diska eta Miniseren viniloa. Tein barret, te!